Bakizu, kristuna morroan batek, batzutan euskera nahi zela itzein, baina jendeak nahizta euskeraz jakin beti erderaz hitz egiteko eta orduan ezin dut euskeraz itzein. Bakizu zer dian arnasunea? Baina lekuak euskaldunek hitz egin dezaketena euskeraz lasai. Eta daude herri batzuk arnasunean direnak eta beste batzuk ez. Hemen ikusi daitezken udalerritan, biztanleriaren ehuneko hirurogeita hamar baino gehiago euskaldunak dira. Eta arnasuna bezala kontsidera ditzakegu, beraz. Bizkaian adibidez, Bermeo eta Ondarroa dauzkagu, Gipuzkoan Oiartzun, Deba eta Gara, eta Nafarroan Arantza. Iratik esan dituen udalerriak arnasune kontsideratu daitezke, bere biztanlerien ehuneko laurogeiak baino gehiago euskara ezagutzen durako eta erabiltzen durako egunerokotasunan. Horrez gain, hizkuntza belaunaldi transmititzen da eta bere biztanleek lehenengo hizkuntza bezala dute. Gero, hizkuntzak, euskarak indar asko dauka udalerri horretan, egunero erabiltzen delako eta etengabe ari delako berritzen. Eta azkeneko udalerri horietako bizilagunak eredu direlako euskararen normalkuntzan.